Babes kritikoa emango die PSE alderdiak Eusko Jaurlaritzako aurrekontuei. Horrela iragarri du Patxi Lopezek. Sozialistak esan duenez, EAJ alderdiak aurkeztutako aurrekontuak ez dira inondik inora PSE alderdiak egingo lituzkenak, baina erantzunkizun politikoagaitik eta egoera gehiago ez luzatzeko babesa ematea erabaki du alderdiak. Bileran, gobernuaren aurrekontuen onarpena erraztea adostu genuen. Ez da politika alderdikoia egiteko momentua, denon elkarlana behar da gure ekonomia bultzatzeko eta enplegua sortzeko. Gizartearekiko dugun erantzukizuna erabaki hau hartzera eraman gaitu. Atzo onartu zuen erabakia, PSek batzorde esekutiboan eztabaidatu baitzuen aurrekontuen gaia. Bertan osoko zuzenketa aurkeztea baztertu zuten sozialistek. Aurrekontuek arrazoizko akordio maila dutela uste baitute. Izan ere eta azaldu dutenez, bertan jasotzen diren zenbait partida, EAJ alderdiarekin aldez aurretik egindako batzarren ondorio dira. Hauen artean enplegua bultzatzeko aurrekontuetan aurreikusten den 6.200 milioi euroko partida. Osoko zuzenketa aurkeztea baztertu badut ere, zuzenketa partzialen bidez, eskaera gehiago egingo dituztela aurreratu du Patxi Lopezek. Beraz, zuzenketa partzialen negoziazioa bukatu arte, itxarongo dute sozialistek botoa erabakitzeko. Zuzenketak jasotzeko epea abenduaren 3an amaituko da. Dena dela, litekena da abstentzioa izatea, PSOE alderdiaren azken aukera. Aurrekontuak bozkatzeko osoko bilkura abenduaren 20rako dago deituta.